Poliz Liarmendi naiz, 59 urte ditut, eskonduta nago, 3 seme-alaba dazkat, eta 25 urte daramazkit Zarautzen bizitzen. 23, 23, Altuna autoaken lanian. Dakizen moduan, Zarautzen ere Bildu koalizioa osatu dugu. Jende oso desberdinak. Nahi baldin mozio jakin zingeran, hemen dekazue aukera. Eider Liarmendi azkue naiz, 37 urte dazkat, eta San Pelayon bizi naizen San Pelayotar bat naiz. Azken 15 urtetan, aitak indana jagin batea, etxeko enpresa aurre ateatzen iten den lana. Javier Etxaburu naiz, 53 urte dauzkat, eskondua, alaba bat daukagu. Zarautzen bizi gera orain dela 15 urtetik. Gipuzkoako ur kontsortzioan, Gipuzkoako uraken egiten dut lan, bertako mantenimentuko arduraduna naiz. Carmela Alberti naiz, 58 urte dazkat, 2 seme-alaba ama. Administraria naiz, baina noren ez dago lanean. Askok, Eusko Alkartasuneko kide bezala ezagutzea jazue. Iñaki Izagirre naiz, 28 urte dazkat, eta ingenieroan ez telekomunikazioetan. Alicia Osa naiz, 50 urte ditut eta alaba bat daukat. Mitxelena kalean bizi naiz eta administraria naiz. Mikel Buenaga naiz, 54 urte dazkat, eskonduan nago eta seme bat daukat. Itxasmendiko auzoan bizi naiz orain dela 20 urte, eta nire lanbidea, arostegi bat daukat, nire anaiakin batea eta hortatik bizigea. Anaiz Mendi naiz, 22 urte dazkat eta gizarte lanian diplomatua naiz. Gaur egun, inoiz ez bezalako ilusioa sortu da gure herrian bakearen gainean. Usten dut, garaia dela, konponbidea topatzeko elkarrizketaren bidez, eta ziur nago, bide honetikan guazela. Eta bide hortan, Zarautzarrentzat eskaintza ezberdina eta indartsua dakau. Zeratik aurkeztu naizen hontan? Oantxe dalako garaia. Egitea da udaletxian behin ez naizela jartun lanian, baina horrek ez du esan nahi zuzen da zorrotz jarraitu ez detenikan. Gainea ez nago bakarrik. Ehundoko ekipo eharra bildu gea. Era guztitakuak, era ezberdinetakuak, eta dana gaude benetako ilusioz eta gogoz lan ehar bat iteko. Egunero ari gera gure erabakiak hartzen bakardadean, familiakin, auzo, lagun, Bildu proiektua agertzen den momentuan nik bai esan dut ilusioarekin. Eta konpromiso handi batekin laneako. Zarautzen denetik dago, hondartzak, mendiak eta biotopo ederrak. Baina aberastasunik handiena herritarretan daukagu. Eta udaletxea horientzako zabaldik egon behar du. Azken 8 urtetan, Zauzko udalak ez du ordezkatu Zauzko herria. Alde batetik, jende multza handi bat, kanpo ondalako, eta bestetik, oposizioek ez talak egon, ez da planteatu alternatibaik, are gehiago. Sortua mugimendu oroi esken izan bakarra izan da, oztopuak eta trabak. Euskalduna naiz, nire ama hizkuntza da, eta saiatu naiz nire alabari euskarariko maitasuna transmititzen. Eta udaletik ere, maitasun hori zabaltzea izango da gure lana. Persona kritikotzat daukat nire burua, konprometitua eta zibikoa. Udaletxera aurkezten naiz, ilusio eta lanerako gogo handiarekin. Haize berriak hartzeko bildu gea eta lantalde indartsu eta langilea gea. Herritarren iritzia kontuan hartuta lan egitea posible dela usten dugu. Emakumea naizenez, nire izaera eta indarra eramango ditut udaletxera. Hiri hondakinen kudeak eta arduratsu bat nahi dugu. Erraustegi toksiko eta garestirik gabe. Guretzat, Zarautz ez da postabal bakarrik. Zarautz herri bada. Guk ordia Zauzko udalea laniteko beste modu bat ekarriko dugu. Herritarran parte hartzia bultzatuko guna. Azken finean, iritsa zaigulako Zauzko udalak Zauztarran beharrai erantzuteko tresna bat izan bertula. Zarautz herritarra eta plurala nahi deu, eta iruditzen zaigu udalak haize berriak eta aurpegi berria berditula. Hala iruditzen guri, oain da garaia, oain bai.